Gaur Arrasaten gaude, ni Mikel Landizabal naiz, ikastolan elkarteko bertsoaritza arloko arduraduna, eta azken 30 urte hauetan bezala, maiatza heltzearekin batera eskolarteko bertsoari txapelketak hasten zaizkigu, herrialde guztietan, eta Gipuzkoako kasuan, 4 bailaratan 4 kanporaketa egiten ditugu. Gaur hain zuzen 3. kanporaketa da, hemen Arrasateko Gaztelupen burutuko duguna, eta 4 kanporaketa horiek burutu ondoren, maiatzaren 28an, Lezon, Gipuzkoako finala burutuko da. Beti bezala, aurrena 3-etatik 4-etara bertso paperak idazten dituzte ikasleek, ordu beteko epean gai bat eman da, eta gero, 4-etatik aurrera, bapateko saioak burutuko ditugu areto honetan. Etorriko dira, bailara honetako ikasleak, Almen, Gaztelu Ondo, Gaztelupe, Oñatiko Txantxiku ikastolakoak, Azpeitiko ikasbarrikoak, denetara, 360 ikasle espero ditugu, bertso paperak idazteko, eta gero, Azpeitiko eta Zumarra Urretxuko bertso eskoletako gaztetxoak hemen bapatean arituko zaizkigu. Ibilbide hau, ibilbide luzea da, 30. urtera iritsi da, eta orain dela 30 urte Gipuzkoako ikastoletan eta ikastetxetan, hasi ginen nolabait, bertsozaletasuna suspertu nahirik, eta geroztik, gela barruko lanketarekin batera, orduz kanpoko bertso eskolak sustatu eta indartu dira, eta hori guztia, nolabait, ikasleen adierazpen gaitasunak lantzeko bide egokitzat jotzen den ibilbide bat dago.